Arratsaldeon, ongi etorria guztiok, eta eskerrik asko bihotzez etortzeagatik. Berriro ere eskerrik bere honak eman behar diegu Zaldiko Maldiko lagunei, haien laguntzarengatik, toki hau uzten digutelako. 1512-2012 Nafarroa bizirik taldeari ere eskertzen diogu emandako laguntza. Gaurko gaiaren harira, bitan pentsatu gabe eskuzabaltasunez lagundu digutelako. herrieliza.org ere aipatu behar dut, berriro ere eskertzeko webgune honetan, Herrielizaren webgunean, jartzen ditugulako gure informazioak, hizkuneren informazioak. Hizkune elkarteak oraindik bere lehen urratsak ari da ematen, eta beharrezkoa dugu bazkideen oinarria, zabaltzea eta sendotzea. Horregatik ikusi dituzuen diptikoak banatu ditugu, eta horrexegatik bazkidetzera eta ekimen hau zuen ingurutan edatzera animatzen zaituztegu. Ekimen honi ez badiogu bazkide gehiago lotzen, ezin izanen dugu iraun. Lehengo hitzaldiaren bukaeran norbaitek poltsa bat pasatzea iradoki zuen. Eta jaso dugu ideia eta pasatuko dugu bi poltsatxo eta diru laguntza bat eman nahi duenak egin dezake poltsa hoietan. Datozen ekitaldiak iragartzeko orrialdeak banatzen ari gara, ez? Orritxo hauek. Azaroaren 14an izango dugu zineforum bat Gartxot filma eta Asisko Urmenetarekin solasaldia. Gero, abenduaren 19an Ignacio Ayestaran gonbidatu dugu. Hau iruindarra da eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Orain dela aste batzuk, hitzaldi bat eman behar zuen, Iruñeko Zibibos kondestablen, baina bertan bera geratu zen, eta, honen inguruko albistea Davide batzuetan azaldu zen, eta zehaztasun gehiago nahi baduzue, banatu ditugu fotokopia batzuk, eta, irakasle hau, pertsona hau, etorriko da hitzaldia ematera gurekin. Ongi, bi informazio praktikoak. Hitzaldia bideoan grabatuko dugu, interneten jartzeko asmoarekin, lehengo hitzaldiarekin egin genuen moduan. Eta bigarrena hitzaldia eta gero izango dugu astirik, solasteko, guztion artean, eta otamen txiki bat konpartitzeko. Eta goazen orain gaurko gaiari, Roldanekin. Erruz ikusten dugu nola inbasioak eta gerrak egiteko erasotzaileek argudio ponposak ematen dituztela askatasunaren izenean, demokraziaren izenean, giza eskubideen izenean, segurtasunaren izenean edo terrorearen kontrako borrokaren izenean jartzen dira martxan gaur egungo inbasio militarrak eta mota askotako erasoak. Lehen ere horrela izaten zen. 1512ko Nafarroaren konkistan berdintsu izan zen. Gertatzen da garai horretan argudioak eta justifikazioak gehien bat erlijiosoak zirela. Eta ez hori bakarrik, elizek ere, katolikoak zein sortzen ari ziren eliza protestanteek ere, bere paper bat jokatu zuten gertakari hoietan. Nafarroaren konkistaren 500 urte urren honetan, lan handia eginda orduan zer gertatu zen aztertzeko, jendartean zabaltzeko eta gaur egun arte iristen diren ondorioak azaltzeko. Hizkuneren aldetik uste izan dugu, ari hori jarraituz, interesgarria izango zela ikuspegi hau zertxobait gehiago jorratzea aldugun neurrian. Horretarako gonbidatu dugu Roldan Jimeno, hemen dagoena, gai honetan oso aditua, ezaguna, Nafarroako Unibertsitate Publikoko zuzenbidearen historiako irakasle titularra da. Aurretik, Nafarroako eta Pabe eta Aturriko herrialdeen unibertsitateetan irakasle izan da, zuzenbidean lizentziaduna eta historian ere lizentziaduna,
historian doktorea eta filosofia eta hezkuntza zientzietan ere doktorea ere bada. Dozena bat liburuen eta 40 artikulu eta liburuetako kapituluen egilea, horien artean Gregorio Monreal-Ziarekin batera, Conquista e incorporación del Reino de Navarra a Castilla liburuaren egilea da, orain dela gutxi argitaratu dena. Orain hitza Roldani dagokio, eskerrik asko eta nahi duzunean. Eskerrik asko Hizkune elkarteari, gonbidapen hau luzatzeagatik ni oso gustora etorri naiz eta are gehiago zaldiko maldikora, ja ez dakit kontua galdu dut zenbat aldiz egon naizen hemen mintzatzen eta azken aldia hain zuzen ere gutxi gorabehera duela urte terdi izan zen. Argi aldizkariak larrun gehigarrian konkistari eskaini zion gehigarri bat, eta nik bertan parte hartu nuen, beste egile batzuk bezala, eta gehigarri horren arira hemen zaldiko maldikon sola salditxo bat antolatu egin zen, 3 hizlari egon ginen, eta aitzindaria izan zen ekitaldi hura, eta ordura arte ez zen deus ere egiten konkistaren inguruan, eta hemen, zaldiko maldikon izan zen lehendabiziko aldiz konkistaren inguruan zerbait egiten zela, aurten, edo aurtengoaren aurrekari bezala, gerora bakizue, leku guztietatik hitz egiten zaigu konkistaren inguruan, eta hor gaude, konkistaz blai. Elizak eta Nafarroaren konkista eskatu zidaten prestatzea, eta egia esan da, prestatu dudanean, hitzaldi hau, konturatu naiz, azkenean, arazoak izan behar ditudala, hainbeste materia laburbiltzeko. Zeta benetan oso interesgarria den gai bat da, eta gainera oso gutxi jorratu den gai bat, eta batez ere oso gutxi divulgatu egin den gai bat. Nola hitzaldia grabatua izan behar den interneten zintzilikatzeko, eta PowerPointa ez irudien agian Euskarriko berena mugimenduetarako eta inleku txikitako, eta eskematxo bat prestatu dut, behintzat bazuek ez galtzeko. Eta zer ikusiko dugun? Hasiko naiz agian gairik ezagunena aipatzen, nola aita saindua konkistarako giltza izan zen, bulden kontua azken batean. Horretarako gehigarri bat jarri dizuet, bulden bi testua jarri ordez, nahiago izan dut artikulu oso bat jartzea. Interesgarria iruditu zait, duela urte bete, justu, gutxi gora beraz, eta urrian izan baitzen, UE-un konkistain inguruko jardunaldi batzuk egin ziren, hemen Iruñean, eta nire testua, jardunaldi horietarako prestatu nuen testua, hau Nafarroako konkistaren justifikazio juridikoa Uztaro aldizkarian, euren Uztaro aldizkarian argitaratu da, eta hause jarri dizuet, ikuste ezazuen, eta batez ere izan dezazuen testu hauen euskarazko bertsioa, uste dut interesgarria dela, bulda famatu hauek, azken batean konkistarako dauden bi dokumenturik garrantzitsuenak zalantzarik gabe, hor euskaraz izatea eta biztan eukitzea, eta gero gogoak badituzue irakurtzeko eta. Esan beharra daukat, eta barkatu disgresio hau, harrigarria iruditzen bazaizu ere, konkistaren inguruan euskaraz iaia ez dela deus ere idatzi. Gaur egun, ez dut esaten aspaldi, gaur egun sobreinformazio izugarria daukagula, euskaraz ez dago iaia deus ere. Badago liburutxo hori Nafarroa bizirikokoek egin zutena, jakina, euskarazko bertsioan, baina hola produktu berri bat, berrian Alberto Barandiaran kazetariak serie bat egin zuen konkistari eskinitakoa, osongi eginda, eta kapitulu ezberdinetan, eta berarekin bildu nintzen eta esan nion, sekurenik arazoak izango dituzula euskarazko materialak aurkitzeko, eta esan zinez benetan gezurra dirudi, eta ala da, behintzat dagoen gutxi hori, hor eskutartean baduzue primeran.
Beno, esan bezala, konkistarako giltza izan zen aita sainduarekin hasiko gara, Julio Bigarrenarekin, azalduko dut gainetik bulden kontu hau eta bere nazioarteko testu inguruan, eta batez ere garaiko aita sainduen poterearen testu inguruan, oso gauza harrigarria gertatu baitzen Nafarroan, edo Nafarroarekin, kasu honetan, nahiko eskandalagarria nazioartean, bere momentuan. Gero, pixkat jerarkia katolikoari jarraituz, aita saindutik apezpikutzara pasako gara, eta ikusiko dugu zer nolako eta zein apezpiku zeuden konkistaren garai horretan, eta zer nolako, papera edo protagonismoa izan zuten konkistaren gauzatze militarrean, baizik eta azken batean horren inguruan eta bai aurretik eta bai ondoren gertatu zena. Gero izenburua pluralean dago, hor naiz eta pluraltasun hori pixkat izkutatuta gelditu, ez da, baina ikusiko dugu konkistaren ondoren sortuko den beste eliza nafar bat, kasu honetan Joana Alberetekoaren eliza protestantea, ikusiko dugu ze protagonistak ditugun, zer nolako eragina izango duen euskal literaturan, eta euskararen irakaskuntzan, euskal literaturan hori oso ezaguna da, ez hainbeste agian euskararen irakaskuntza, eta ikusiko dugu hain zuzen ere, Nafarra den beste eliza horrek hemen hegoaldean eragingo duen kontraerreforma. Alegia, kasu honetan, monarkia espainiarraren erantzuna, Nafarroa bereko protestantismoarekiko, zer nolako neurriak hartu ziren, zer nolako harrera izan zuen Trentoko kontzilioa hemen Nafarroan, gero horrek sekulako eragina izan zuela probintzia eklesiastikoen aldaketa Nafarroan, eta batez ere, eta garrantzia handiagoa izan zuela ez bakarrik Nafarrorako, oro har Euskal Herrirako elizbarrutien mugen aldaketak. Batez ere, kasu honetan Baionako elizbarrutiaren aldaketa, mugaldaketak. Gero ikusiko dugu nola elizaren goi-karguak gaztelatarren esku geldituko den, erret patronatuaren bidez. Gero ikusiko dugu nola ere gaztelako interesa Nafar eliza gazteleratzeko klero erregularrera ere zabalduko den, eta azkenean azken hausnarketa bat. Hori izango da, ikusiko duguna, ikusten duzuen bezala, nahiko trinkoa eta gauza gehiegi, baina nik uste guztiak oso interesgarriak bere esparrutik. Espero dut, sintesi handia egin beharko dut, baina gero otamena daukagunean eta zalantzak edo zerbaitetan murgildu behar badugu, inolako arazorik gabe. Dakigun bezala, armez beharturik edo armek beharturik beretu zuen gaztela Nafarroa, baina niri interesatzen zaidana hemen, azaltzea da, batere sinesgarriak ez ziren arrazoi juridikoak erabiliz egin zela guzti hori. Kasu honetan, Julio Bigarrena aita sainduaren bulda eztabaidagarri batzuk baliatuz. Julio Bigarrenari aurpegia jartzen ez diozuenak, badago Rafaelen kuadro bat, British Museuman dagoena, hor primeran ikusten zaiona, orain agian honekin ja aurpegia jartzen diozue. Beraz, esan bezala, kasu honetan, etorkizunean etorriko den eransketa hori, konkista baten ondorioz etorriko da, eta arrazoi juridikoak esan bezala, bulda batzuen bitartez etorriko da. Momentu honetan, Eliza Katolikoaren egoera guztiek ezagutzen duzue. Ez da, hortaz ez dut hitz egin behar, baina badakizue momentu honetan Eliza Katolikoak eta batez ere Erroma eta aita sainduak, kardenalak eta sekulako korrupzioan murgildutak daudela. Korrupzio politikoan, korrupzio ekonomikoan,
korrupzio moralean ere, amoranteekin, seme alabak, eta bar, ez? Gerora, protestantismoa eragingo duena, eta gerora, Eliza berak erreformatuko duena Trentoren bitartez, ez? Ez daukagu horren urrun, ez? Cesar Borgiarren kasua. Beno, edozein kasutan, ez? Testu inguru horretan ere kokatu behar dugu iruzur hau. Esan bezala, konkista eskubidea bermatzeko Fernando Katolikoak buldak erabiliko ditu. Bulden kontua ulertzeko bere testu inguruan kokatu behar dugu. Bakizuen nola bulda hauek edo bulda hauen bitartez oso modu simplean esan da, ez? Eta kontua nahiko konplexua da, Fernando Katolikoak konkistarako plana eginda dauka, eta orduan bere aginduz Julio Bigarrenak 2 bulda egiten ditu. Plana 2 fasetan eginda dago. Lehenengoa, Pastorileka Elestiz, uztailaren 21koa da, 1512ko uztailaren 21koa, hain zuzen ere konkistarako tropak hor daudenean, ez? Eta hor esaten da, hor ez dira irakurriko duzuen bezala, hor testua daukazue, hor ez dira Nafarroako erregeak inun ere aipatzen, eta Nafarroako kasua inun ere aipatzen, baina esaten da Pisako zisma apoiatzen dituzten erregeak, eskomunikatuak eldituko direla, eta haien lurraldeak konkistatzen dituenei, lurralde horiek beraientzat izango direla. Eta urrengo bulda, konkista gauzatua dagoenean, 1513ko otsailaren 18koa, exigit contumacium, kasu horretan alberetarrei eskomunioia esartzen diete. Bain zuzen, zismatikoak izateagatik, eta gainera Fernando Katolikoari erresumaren jabetza ematen dio. Hori labur esan da. Garaiko testu inguruan kokatzen badugu, hau oso eztabaidagarria izan zen. Oso eztabaidagarria hainbat arrazoiengatik. Argudio hauek Erdi Aroko argudioak ziren. Eliza Katolikoak bere historian zehar, Eliza eta estatuaren arteko harremanak deitzen zaion horri, fase ezberdinak izan ditu historian zehar. Jakina, harreman horiek geroz eta garrantzitsuagoak izan dira, batez ere Milango ediktoaren ondoren, laugarren mendearen ondoren, Eliza Katolikoa, Eliza Kristaua, ofizializatzen denean, eta orduan, gutxika, Erdi Aroan zehar, Eliza eta estatuaren arteko ezberdintasuna oso txikia zen, edo beste modu batez esan da. Elizak mundu sekularrean eta estatuan, potere zibilean, eskua hartzen zuen inolako arazorik gabe. Hor ditugu, historian zehar, kanpora joan gabe, Nafarroan bertan, kasuak non aita zainduek, hainbat Nafarroako erregek eskomunikatu zituzten, eta arazo batzuk egon ziren, eta bar. Hau Erdi Aroan zehar gertatzen da. Eta batez ere, 13 mendean, horrek sekulako goraldia dauka. Baina, gero batez ere, 14 mendetik eta zalantzarik gabe 15 mendetik aurrera, hau krisian sartzen da. Eta zergatik sartzen da krisian? Estatu modernoa sortzen delako. Estatu modernoa batez ere 16 mendetik aurrera garatuko da, baina 15 mendean modu orokorrean Europan ideia hauek oso barneratutak daude. Orduan, estatu modernoak suposatzen du, orain jorratzen ari garen gaiarekiko, erregeek
subiranoak direla eta haien gainetik daukaten autoritate bakarra jainkoa dela. Gainera, haien autoritatea jainkoaren gandik jasotzen dute zuzenean. Eta orduan, aitasainduak ez du zertan edo zergatik, ez, estatuetako politikagintzan sartu behar. Orduan, 16. mendearen hasieran, edo 2. hamarkadan, alegia, konkistaren garaian, dagoeneko aitasainduek ezin zuten, ez zeukaten inolako autoritaterik estatuetako politikagintzan sartzeko. Hor, berezitasun bat ematen da. Claro, bereizketa hori erabatekoa da ja protestantismoa sortzen denean, jakina, ez? Europa mailan. Orduan zer gertatzen da? Nafarroaren konkista hau izan zela mundu osoan, hain zuzen ere, aitasainduaren potere temporalaren ezarketaren azken adibidea. Eta horrek sekulako eztabaida juridikoa sortu egin zuen ez bakarrik Gaztelan eta nahi baduzue Nafarroa behereko erregen artean, Albret Darren artean, ben konkista gauzatuta izan zenean, baizik eta nazioartean ere. Hor baditugu egileak, Italian, Inglaterran, eta hainbat lekutan. Jakina, Gaztelak bulde kontu hori erabili zuen eta maneiatu egin zuen, argudio juridiko bizi bat bezala. Baina, karo, Europa osoan zehar hori ikusten zuten, ez nahiko gauza, berezia bezala, ez, anakronismo bat. Eta, hola gelditu zen kontua. Hola gelditu zen kontua, nahi baduzue, eztabaida juridiko huts batean, eta azken batean honi ezitzaion bueltarik eman. Hor gelditu zen Nafarroa azken batean Gaztelako koroan txertatuta. Baina, egia esan da, ezin dugu hortan sakondu, baina esan bezala, bulda hauek oso ezagunak izan ziren nazioartean zehar, hain zuzen ere, hau ejemplifikatzeko, ez? Erdi Aroko aitasainduen botere temporal hori, ez, edo temporal horren azken adibide bezala. Ez daukagu denborarik, esan bezala hemen murgiltzeko, hemen sakontzeko, baina horregatik eman dizuet, testutxo hau irakurri nahi baduzue, egia esan da, buldak, batez ere bigarren buldak, sutan jartzen du edonor, eta iruzurra horren evidentea da, baina tira, hori hor utziko dugu. Orduan, badugu, esan bezala, badugu konkista gauzatua, baina hau esan da, ja, bigarren puntura sartuko naiz. Bigarren puntuan, eta orain esan behar dudana, beste puntuekin ere zerikusirik daukan gauza bat da. Niri, Elizaren ikuspegia edo konkista Elizatik asaltzea oso interesgarria iruditzen zait, zeta guk gaur egun, 21. mendearen hasieran, eta gauza bera gertatzen zen 20. mendean, historiografian, guk badugu historiarekiko nik uste ikuspegi faltxeatu bat. Esango dizuet zergatik. Badugu oso ikuspegi estatolatra. Edo, nahi baduzu, ikusten dugu gure aurreko mende guztiak, behintzat Erdi Aro arte, beti estatuaren ikuspegitik. Berdin zaitze estatu. Baina beti estatua da gure azterketa historiografikorako muga geografikoa. Baina, Elizara jotzen badugu, estatuaren mugak ez dira garai horretako mugak. Alegia, Elizbarrutiek bazituzten beste muga oso ezberdinak.
eta duela ezain beste arte. Nolakoa zen garai horretako Nafarroaren muga eklesiastikoak? Bueno, Nafarroa gehiena erdialde iparraldea Iruñeko elizbarrutia hartzen zuen, baina Iruñeko elizbarrutia sartzen zen eta hartzen zuen Gipuzkoako iaia Gipuzkoa osoa. Esan behar duen Gipuzkoako zati gehiena, Gipuzkoa iaia osoa, debarte. Nafarroako iparraldearen puntan, alegia Baztan eta Bortzirietan, Baionako elizbarrutia zegoen. Eta Gipuzkoako, Hondarribiatik Pasairaino, hori ere Baionako elizbarrutiaren barruan zegoen. Aragoiko Baldonseia, hor Zangotzaldean dagoena, hori ere Iruñeko elizbarrutian zegoen. Eta gero, Kalahorrako elizbarrutia sartzen zen Nafarroako Lizarraldeko zatirik mendebaldeena nean. Eta gero, Tuterako Errioxa, Tarazonako elizbarrutikoa zen, eta Cortes de Navarra, herria, kasu honetan, Zaragozako elizbarrutikoa. Bitu, ze konplexua. Honek sekulako garrantzia zeukan, zeta azken batean, Iruñeko apezpikua ezen bakarrik, Nafarroako zatirik handienaren apezpikua, baizik eta Gipuzkoako apezpikua ere. Edota Baionako apezpikua ere, apezpikua zen Elizondokoa adibidez. Honek gainera, bazeuen garrantzia arlo askotan. Hemen zabaldu ninteke, ez daukagu denborarik, baina bi adibide simple. Askotan, jende xumearentzat askozaz garrantzitsuagoa zen nor zen bere apezpikua, nor zen bere erregea baino. Zergatik? Zeta Elizak eskuduntza zuen adibidez ezkontzarekin zerikusirik zeukan guztian. Eta hortik abiatuta, oinordetzarekin zerikusia zeukaten gauza gehienek ere Elizak ikusten zituen. Elizako epaitegietan ikusten ziren. Karo, jendearentzat, jende xumearentzat, normalentzat, zer zen azken batean bere bizitzan zegoen gauzarik garrantzitsuena. Norekin ezkontzen naiz, zeintzuk nire seme-alabak, zeintzuk zein den azken batean nire familia proiektua. Ta hori Elizaren esku zegoen, ez zegoen botere zibilaren esku. Eta beste gauza bat, asilo eskubidea historian zehar Elizarena zen asilo eklesiastikoa. Eta orduan, edozein ustezko delitu, edo kasu honetan ustezko delinkuenteak atxilotzera joan behar zirenean, nik horren inguruan doktore tesi bat zuzendu nuen, hemen Nafarroan inguruan, zer egiten zuen? Eliza batera joan eta asilo eskubidea eskatu. Milaka prozesu ditugu hemen Iruñeko artxiboan, Elizbarrutiaren artxiboan horren inguruan. Zergatik nahiago zuten, epaituak izatea edozein delitu eginda Elizbarrutiaren tribunaletatik eta ez tribunal sekularretatik, erret tribunaletatik justizia, askozaz, suabeagoa zelako, ez zegoen torturarik, ezen inkisizioak kasu honetan, eta epaitegi normala Elizbarrutiarena. Orduan, adibidez, Gipuzkoako delinkuente guztiak edo ustezko guztiak saiatzen ziren adibidez, ermita batera joan, Eliza batera joan, eta ate bat ukitzearekin ez ziren epaituak izaten auzitegi sekularretatik, baizik eta Eliz auzitegietatik. Guzti hau esaten dizuet, ez eta oso gauza konplexua izan, eta sakonke eta gehiago beharko lukeen, baina esaten dizuet, askotan
gaur egungo ikuspegitik galtzen dugula garai horretan elizak zeukan, ez, dimentsioa. Dimentsioa ez bakarrik elizaren historiarako, baizik eta jende xea den historiarentzat. Beno, orduan, esan bezala, hitz hauek esan ondoren, zer nolako panorama aurkitzen dugun Iruñeko apezpikutzan konkistaren garaian. Ja 1482 urtean, Aitasainduak apezpiku atzerritar bat izendatu zuen Iruñarako. Antoniotto Gentil Pallavicini, italiar bat. Karo, beti hitz egiten da, zer nolako egoeran zegoen Nafarroa, zer nolako iskanbilak zituzten Albretdarrak Fernando Katolikoarekin, modu paraleloan, ja ordundik, urte horretatik, Nafarroako erregeek beste gerratxo bat zeukaten, beste fronte bat irekita zeukaten, kasu honetan, Aitasainduarekin, ez dutelako gustoko Gentil Pallavicini honen izendapena. Azkenean, atzera egin behar izan zuten, erregeek, eta Pallavicinik, zergatik interesatzen zitzaion Iruñeko apezpiku izatea, errenta batzuk lortzeko. Ez zuen Nafarroa inoiz ere pisatu. Eta orduan beti ere, bikario batzuen bitartez gobernatzen zuen. Pallavicinik, beraz, hemen egon izan balitz, Iruñeko apezpikuak, konkistaren aurreko, negoziaketa guztietan, parte hartu izan beharko luke, baina, kasu horretan, apezpikoa desagerturik zegoen. Erroman zegoen, kobratzeko eta kito. Pallavicini 1507an hil zen, eta orduan, zer gertatu zen? Hain zuzen ere, faltan somatzen zenean, apezpiku garrantzitsu bat, nun pakea ekarri beharko lukela, eta bar, Aitasainduak beste apezpiku italiar bat izendatu zuen. Pazio Santori. Eta, gauza aurrekoarekin bezala, dirua besterik ez zuen lortu nahi, eta gainera, bere interesak ondo kudeatzeko, bere interes ekonomikoak ondo kudeatzeko, jarri zuen bikarioa beste italiar bat izan zen. Kasu honetan, Antonio Roncionio. Karo, pentsa, hemengo jendea, ezin zuen sinetxi, gerra gainean izan da, iaia, eta olako egoera batean. Orduan, Pallavicini hil zenean, eta Santoriren izendapena etorri zenean, katedraleko kabildoak, kanonjeek esan zuten, insumisioan sartzen gara, eta ez dugu Santori hau onartzen. Eta orduan, ez dugu Santori onartzen, eta are gutxiago Roncionio hori, Eta orduan, hartu zuten, bikario bezala izendatu zuten, zuzenean, Miguel Garcés de Cascante, zela katedraleko priorea, eta orduan, esan zuten, eta hautatuko dugu gugeuk ere apezpikoa, gero erromara bidaliko dugu, zer nolako sortea gertatzen den, azken batean hor dago bat, bota zuten, Eta, zuzenbide kanonikoaren gatik, garaiko zuzenbide kanonikoak, Aitasainduak zen apezpikuek eta izendatzen zituenak, baina zer gertatzen zen? Iruñeko kanonjeek esan zutela. Historian zehar, ohitura zegoen, Erdi Aroan, apezpikoak Iruñeko kanonjek izendatzen, edo hautatzen zutela, eta gero Erromak oniritzia ematen zuela. Zuzenbide kanonikoaren iturri bat, barkatu, beti, zuzenbidearen historialaria nahi zenez, olako etara jotzen dut beti, baina zuzenbide kanonikoaren iturri bat beti ere ohitura da. Eta orduan horri helduta hortik jo zuten. Horri helduta hortik jo zuten eta nahiko jarrera insumiso makarra batean, izendatu zuten Juan Hirugarrena Albretdarraren anai bat, Amadeo edo Amaneo Albretekoa izendatu zuten apezpiku.
Beno, horrek, Jose Goñigat Tanbide, izan dela zalantzarik gabe, Iruñeko apezpikuen historia hobekien, idatzi duena, eta bere hitzetan, Amaneoren izendapena izan zen un desafío temerario, kasu honetan, eta ja porrota, aurrikusita zegoen, Baina, testu inguru horretan kokatu behar dugu. Urrengo hilabeteak, kulebroi bat gertatzen da, azken batean Iruñeko Elizaren historian, hor parte hartzen du Fernando Katolikoa guztian hasten, gero ere sartzen da hor Pisako zismaren kontua, eta bar. Edo nola ere, labur biltzearren, Fernando Katolikoak erabiliko duen argudio bat buldetarako, konkistarako eta abar, askotan ez dena saltzen, izango da Amaneo Albreteko hau Pisan egon zela eta zismatikoa zela. Eta hori gainera gezurra izan zen. Edozein kasutan, gezur horren froga izan zen behin Fernando Katolikoa hil zenean, 1516 urtean, eta behin Pisako zismaren kontua ahaztuta gelditu zenean, hain zuzen ere, errege zismatikoa Frantziakoa zen, eta hor jarraitu zuen, inolako arazorik gabe. Kasu honetan, aita zaindu berria, Leon Amargarrenak, Amaneo Albretekoari berriro ere Iruñeko apezpikutza eman zion, eta askotan hau azten da, baina hain zuzen ere 1516tik 1520ra Juan de Albertekoaren anaia, Nafarroa garaia gaztelaren koroaren barruan daukagunean, hemengo apezpikua izan zen. Hori alde batetik. Nola doan, hemen. Erlojua. Konkistaren ondoren sortuko den beste eliza bat. Hau oso ezaguna da, labur esango dut, eta zaudeten guztiok ezagutzen duzue. Bakizue, konkistaren konkista, ez zela bakarrik goi Nafarrora gauzatu, konkista ere Nafarroa beherean gauzatu egin zen, eta azkenean, bakizu ere, Albretarrek 3 saiakera egin zituztela erresuma berreskuratzeko, 3ak porrot egin zuten, azkena noaingo batailarekin, eta gerora Amaiurrekin, eta baina edonola ere, Carlos lehenengoak, edo bosgarrenak, deitu nahi duzuen bezala, Nafarroa beherea utzi egin zuen arrazoi estrategikoengatik. Nola Albretarraek, nola Albretarra hauek azkenean protestante egiten diren. Hor, astapena nahi baduzue Enrique Bigarrenean, kokatu behar dugu. Enrique Bigarrena Zangotzan jaio zen printzeura erregetza da ailegatzen denean, Margarita Angulemakoarekin ezkondu zen, hau Frantziako erregearen arreba zen, eta egia esan da, kasu honetan, Margarita Angulemakoa oso pertsonalitate berezia zeukan, oso argia, oso humanista, oso tolerantea, eta, bere nerakeko jauregian, batez ere, humanistez inguratu egin zen, filosofoekin, teologoekin, eta badakizue, Heptameron liburua idatzi egin zuela, garai horretan heretikotzat hartu zela, eta, Margarita erregina 1555 urtean hil zen, eta
gero, hor bere alaba sartu zen, Juana Albretekoa, Juana Hirugarrena, 1572an hil zela, eta gero bere semea Enrique Hirugarrenak, akizuek gero katolizismora pasa zela, 1589an Enrique Laugarren, edo Frantziako Enrique Laugarrena izateko. Badakizue Juana Hirugarrenak erlijio katolikoa utzi zuela, erreformara pasa zela, kasu honetan 1560an, eta oso momentu interesgarria da, eta justu Trentoko kontzilioaren bukaeretan kokatzen gara. Horrek nolabaiteko gerra bat piztu zuela Nafarroa berean bertan, eta Nafarroa berean, eta oro har, gerora bere semearekin ere, Frantzia osoan, ez? Edozein kasutan, eta guztik ezagutzen duzuen bezala, kasu honetan kalbinismoaren bitartez, eta bere eliza erreformatua kalbinista zen, hugonotea, eliza protestante guztiak bezala, hizkuntzei garrantzi izugarria emango diote, eta horrek suposatuko du euskal literaturan batez ere, sekulako bultzada, ez? Joanes de Leizarragaren Bibliarekin, ez? Jesus Krist gure jaunaren testamendu berriarekin, eta bar. Interesgarria da, gerora esango dudanarengatik ere, euskararen irakaskuntzan izango duen bultzada kalbinismoa. Karo, erreformatzaileek egingo duten edo bultzatuko duten arlo bat hezkuntza izango da. Hain zuzen ere, doktrina berria hezkuntzaren bitartez zabaltzeko. Hau, eliza erreformatu guztiek egingo dute, oinarrizko hezkuntzatik eta gainontzekoetan, ez? Eta orduan, hor ere material interesgarriak sortuko dira euskaraz, eta olako kartilla txiki batzuk ere idatziko dira protestantismoa zabaltzeko, eta adibidez, jakin badakigu, euskaraz idatzitako kartilla protestante batzuk agoitzen, aurkitu zituztela, ez? Eta hola. Eta, olakoak, ez? Esan bezala, azkenean, Enrique Hirugarrenak, Enrique Laugarrena, Parisko Enrique Laugarrena izateko, ez, protestantismoa utzi zuen, ez, Paris bien vale una misa, lelo famatu horrekin, eta egia esan da oso urte gutxi izan ziren, hain zuzen ere protestantismoa mantendu egin zena hor Nafarroa berean. Baina, sekulako eragina izan zuen, eta ja laugarren puntura pasatzen naiz, hemengo kontraerreformarako. Alegia, hor jarri dizuedan bezala, eskeman, ez, monarkia espainiarraren erantzuna izan zen, ez, Nafarroako protestantismorako, ez, izan zen kontraerreforma. Kontraerreforman fase ezberdin, aurkitzen alditugu, eta hemen hiru gauza ezberdin aipatzen dizkizuet batez ere. Lehenengo neurriak. Lehenengo neurriak oso goiz hartzen dira, alegia Juana Albretekoa oraindik protestantea izan baino askozaz lehenago, iaia protestantismoaren hasieratik, ez, 20. hamarkadatik, eta hori zergatik, hain zuzen ere, olako materialak, lehen aipatu dizkizuedan material horiek, Europa osoan zehar zabaltzen hasten direlako. Karo, zabaltzen hasten dira, adibidez, 1523an, 1523a, behitu, data oso esanguratsua da, eta Carlos Lehenengoaren barkamen orokorrak edo amnistia orokorra 1524koa da, alegia, Nafarroa ez da baretzen hasten 1524an, ez? 1523an Pasaian, eta Pasaia, gogoratzen dizuet, Iruñeko Elizbarrutikoa zen, barkatu ez, garai honetan, ez, gaizki esan dizuet, Baionako Elizbarrutikoa zen, gerora, Iruñeko Elizbarrutikoa izango da,
Pasaian aurkituko dute Luteroren material batzuk. Ez? Luterok idatzitako material batzuk, jakina, ez? Olako kartillak eta. Orduan, kontrolak esartzen dira. Baina Pasaiak, Gipuzkoa bezala, kasu honetan, Gaztelako ere koroaren barruan zegoen. Jakina, kalbinismoa ofizializatzen denean, Nafarroa berean, kontroloiek zorroztu egingo dira. Eta, kasu honetan, Felipe Bigarrenaren garaian kokatzen gara. Felipe Bigarrena izan zen, askotan aipatzen da, ez nola, Trentoko kontzilioa berarentzat, zerbait, iaia lausoa edo zerbait light, zen, bera Trentokoa baino tridentinoagoa zen eta guzti. Eta, orduan neurri berezi batzuk hartuko dira. Zer neurri hartuko diren? Lehenik eta behin Trentoko kontzilioaren harrera Nafarroan ezinbestekoa izatea. Horretarako, Trentoko kontzilioak Eliza osorako hainbat gauza esartzen zituen, eta besteak beste esartzen zuenetako gauzetako bat zen Elizbarrutik bakoitzak egin behar zuela sinodo bat Trentoko kontzilioaren harrera gauzatzeko Elizbarruti horretan, ez? Eta orduan, ja hasieratik Trentoko kontzilioaren garaitik, Iruñeko apezpikuek, jakina, Gaztelako erregeak jarritako apezpikuak, ez? Kontzilio edo sinodo hori egiteko asmoekin hasi ziren. Nori egokitu zitzaion proiektu hori batez ere? Diego Remirez Sedeño apezpikuari. Egon zela, 1561-etik 1563 garren urtera arte. Goñi Gaztanbidek, diot ez da inolako, hola sospetxosoa, holako hitza raroak esateko, hola deskribatu zuen Diego Remírez Sedeño. Es de hechura de Felipe II y castellano de nacimiento y corazón. Hola esan zuen, Goñi Gaztanbidek. Hala da, ez? Orduan, karo, azken batean, zein zen bere helburua, Trentoko kontzilioaren arau kanonikoak hemen esartzea eta garatzea, baina eraberean errege Felipe Bigarrenak esandakoa hemen esartzea. Esan beharra dago, batez ere, gai hauetan ezjatkitunak zareten ontzat, nahiko gauza ezaguna da, Trentoko kontzilioa ez zela Europa osoan, Europa katolikoan ezarri. Hain zuzen ere, lehen aipatzen nizuen Eliza eta estatuaren arteko bereiztasun horrengatik. Gauza batzuk bai, nola ez, liturgiako aldaketak, noski, ez, baina beste batzutan, ez. Eta, nun ezarri zen Trentoko kontzilioa bere osotasunean, bai Espainian eta bai Italian. Gainontzeko lekuetan, ez. Eta, orduan, adibidez, nolako zen Remirez Sedeño, adibidez, bera izan zen Trentoko kontzilioan bertan, inkisizioaren garrantzia defendatu zuena, eta holakoak. Edonola ere, hainbat arrazoiengatik, ez dugu denborarik osartzeko, Remirez Sedeñonek ezin izan zuen sinodoa garatu, naiz eta material guztia hori hor izan, saiatu ziren 1566 garren urtean egiten, baina ezin izan zuten gauzatu, gauza bera 1577an, gauza bera 1586an, hainbat arrazoiengatik ezin izan zuten lortu, eta azkenean urrengo apezpikuak egin zuen Bernardo de Rojas y Sandovalek, kasu honetan 1580 garren urtean, eta hor ja
aintzinaro osoan zehar egon ziren konstituzioak, Elizain konstituzioak onartu egin ziren. Bueno, eta horrela, ezarri egin zen Iruñean modu ofizialean, zuzenbide kanonikoan, Trentoko eredua, eta Elizak gainontzean eredu horri jarraitu egin zion. Sekulako, aldaketa izan zen, arlo askotan adibidez, lehen aipatzen nuen ezkontzaren kontua. Ez dauka zer ikusirik ezkontza Trento baino lehenago, hemen Euskal Herrian, eta Nafarroan bati bat, baina Euskal Herrian oro har, ezkontza Trento baino lehenago, edo ezkontza Trento eta gero. Eta gainera, gai hori ere oso polita da Euskararen historiaren ikuspegitik, eta dokumentu oso politak daude, garai batean Jose Mari Satrustegik argitaratu zituenak, baina hori ja beste bide batzuetatik joango ginateke. Trentok, edo Trentoren aitzakipean, hobesan da, Felipe Bigarrenak bi aldaketa nagusi egingo ditu. Bata izango da probintzia eklesiastikoaren aldaketa, bestea izango da Elizbarrutien mugen aldaketa. Ja, denbora aurrera doa eta oso labur esan behar ditut. Probintzia eklesiastikoaren aldaketa. Elizbarrutiak probintzia eklesiastiko zabalago batzuetan txertatutak zeuden, eta kasu honetan Iruñeko Elizbarrutia ez zeukan metropoliaren maila hori, eta orduan Tarazonarekin batera, Zaragozako Elizbarrutiaren barruan zegoen. Karo, hau oso garrantzitsua da, zeta esan bezala, esan dizuendan bezala, muga eklesiastikoak ez dute bat egiten muga sekularrekin, baina gainera hau mantentzea suposatzen zuen, Nafarroako koroa, Nafarroako erresuma Gaztelako koroaren barruan zegoen, baina Elizbarrutia gehienak Kalahorrakoak enduta, oso zati txikia zela Nafarroarentzat, Aragoiren barruan zeuden. Eta orduan, hori konpontzeko, Felipe Bigarrenak lortu zuen Burgosko probintzian sartzea. Gainera, ez dizuet esan, barkatu eta hau oso interesgarri iruditzen zait, Juana eta Katalina Albretakoak 1500 batean saiatu ziren eta nola ez zuten lortu Nafarroako edo behintzat Iruñeko Elizbarrutia probintzia eklesiastiko bat ezartzea eta euskal lurralde guztiak, Elizbarruti guztiak, Iruñeko edo hobesanda Nafarroako probintzia eklesiastikoan sartzea. Hori oso berezia da, eta sartuko lukete Leskar eta Oloron, horiek zeudela Nafarroako beherean, eta Daxetik eta Baionatik sortutako Elizbarruti batzuk. Eta egia esan da, izango litzateke, oso gauza berezia, ezen aurrera atera. Baina, esan bezala, bazkenean Felipe Bigarrenak lortu zuen probintzia eklesiastikoa Burgosera pasatzea. Elizbarrutien mugen aldaketa. Badago konkistaren aurreko urteetan oso episodio ere interesgarria historiografikoki, eta ez dena horren inguruan deus ere esaten, ez daukat orain denborarik, baina Fernando Katolikoa saiatu egin zen Gipuzkoa Iruñeko Elizbarrutitik ateratzen eta Elizbarruti bakar bat ateratzen. Hain zuzen ere, Nafarroa debilitatzeko. Lortu zuen Gipuzkoarra konbentzitzea, normala zen, esaten badizute, ateratzen zara eta autonomoa zara, nola ez da? Eta baina, gero, hainbat arrazoiengatik, ezen hori aurrera atera. Noiz lortu egin zen azken batean, lehen aipatu dizkizuedan lurra hauek bereiztea, ez Gipuzkoa baizik eta kasu honetan Baionako Elizbarrutia zena
ja modu betirako galtzea, izan zen Felipe Bigarrenaren garaian. Berriro ere, Jose Goñikartanbideren hitzak ekarriko ditut gogora. Gustatzen zait, eta badirudi bestela euskalo ze egile eta ikuste egile ortodoxo bat dela. Babitu, hau nola deskribatu egin zuen. El nacionalismo religioso de Felipe II no podía estar conforme con esta situación. Era preciso que las fronteras eclesiásticas coincidiesen con las políticas. El peligro de caer en el calvinismo que amenazaba a los españoles y acudían a Bayona para sus asuntos eclesiásticos le vino muy bien para enmascarar sus verdaderas intenciones. Establecer una frontera clara entre la monarquía española y los reinos de la Navarra continental y Francia. Bueno, hau da, Goñikartanbidek esandakoa. Kontua ere, nola egin zen? Azken batean, arazoa hor zegoen, Trentoko kontzilioa ezarri behar zen, eta orduan, eskatzen dizkiote Baionako apezpikuari Trentoko kontzilioaren hainbat erabaki eta aplikatu behar direla, eta aitzakiarekin protestantismoa dela eta ez daude ezin dela arriskoa dagoela eta azkenean Felipe Bigarrenak aita zainduaren gandik, Pio Bosgarrenak kasu honetan lortu egin zuen hor muga aldatzea. Hasieran aita zainduak ez zuen begionez ikusi, baina Felipe Bigarrenak lortu zuen eta ezarri zuen inolako arazorik gabe eta 1572tik aurrera Hondarribia Baztan, Bortziriak eta Malerreka Iruñeko Elizbarrutiaren barrura gelditu ziren. Eta esan bezala, kristautasunaren hastapenetatik, behintzate Elizbarrutiak eratu zirenetik, Baionako Elizbarrutia eratu zenetik, lurralde hauek Baionako Elizbarrutiaren barruan zeuden. Zergatik Felipe Bigarrenak horren besteko indarra zeukan, hain zuzen ere erret patronatuaren gatik. Erret patronatuaren bitartez erregek izendatzen altzituzten zuzenean Elizaren goi karguak. Eta bitzetan esan da, ordundik aurrera, konkistatik aurrera, berdin zait Fernando Katolikoak, Carlos Bosgarrenak, Felipe Bigarrenak, eta gainontzekoak, Iruñeko apezpiku guztiak haiek izendatuko dituzte. Eta Erromak, azken batean, adostasuna emango du bakarrik. Horregatik, erregearen konfidantzako jendea izango da. Eta gainera, ez bakarrik Elizaren kudeaketarako, apezpikuak ere, eta elizgizonak ere, goi elizgizonak, Nafarroako gorteen beso bat ziren. Gorte estamentalak ziren, eta 3 beso ziren, beso esan dut, brazos, hola ditzen zitzaien, Eliza, noblezia eta hiribilduak. Tesatzen zitzaien ere, botere sekularrean indar hori izateko. Esan bezala, 18. mendera arte, naiz eta Nafar elizgizonek eskatu, baina beti gaztelako apezpikuak egon ziren. Gauza berbera esan daiteke klero erregularraren erreformaren inguruan. Hori ez da bakarrik Nafarroan gauzatzen, klero erregularraren erreforma gauza orokor bat da, Eliza osoan zehar ematen dena, baina hemen Nafarroan aprobetxatu egin zen erreforma hori, hain zuzen ere, klero erregularra ere gazteleratzeko. Jakina erret patronatua dela eta erregek lortu zuten monasterio garrantzitsuenetako, edo konbentu garrantzitsuenetako abadeak gaztelatarrak izatea, baina erreformaren bitartez ere lortu egin zuten, Nafar elizgizonak formatzeko, gaztelako konbentuetara joatea. Eta horrek, ekarri zuen, egun batetik bestera, aldaketa izugarria
elizgizonetako formazioan, jakina, ez? Hemendik aurrera, bai zisterrean, eta, bueno, guztietan, ez? Joan behar izan zuten ara. Eta ez hori bakarrik, Felipe Bigarrenak ere dekretu bat egin zuen, Espainiako, monarkiako unibertsitateko ikasle guztiek ezin zutela ikasi atzerriko unibertsitatetan. Karo, unibertsitateko ikasleen 95% elizgizonak ziren. Orduan, azken batean, elizgizon prestatuenak, nun ikasten zuten, jakina. Hemendik aurrera, Alkalan, Salamankan, eta bar. Joaten badugu atzera, nun ikasten zuten Nafarrek Erdi Aroan eta Aro Modernoaren hasieran. Hor ditugu, adibidez, jasotarrak, Bolonian, ez? Parisen, ez? Goratu Parisen, hor Nafarroako eskola egon zela, edo Martin Azpilikuetak Toulousen, eta Cahorsen, eta bar, ez? Orduan, hor aldaketa bat egon zen, eta azken batean, eta ja ondorio bezala, eta bukatzen dut, ez? Elizaren historia ezinbestekoa da, konkista ulertzeko, bai konkistaren aurreko urteak ulertzeko, eta bai batez ere, konkistaren ondoren Nafarroan izango dugun izaera instituzionala, soziala eta kulturala ulertzeko. Besterik gabe, eskerrik asko. Galderak edo aipamenak eta egiteko badugu aukera. Aipatu duzu Martin Azpilikueta, eta hori Orreagan izan zen bizitzaren bukaeran, ez dakit, bere postura hasierakoa zen, ez nahi dut konkista lehenengo urteetan, edo noiz izan zen, edo zer postura hartu zen. Egia esan da, nik gaina artikulu bat idatzi nuen duela ezain beste Azpilikueta terren inguruan Orreagan egon zen ez bukaeran baizik eta erdian. Hain zuzen ere, Toulousetik Salamankarako pausu horretan tartean Orreagan egon zen. Eta bere bizitzaren bukaeran Barasoinen egon zen, bere etxean, jauregian, hor hain zuzen ere Roman arazo batzuk izan zituelako Bartolome de Carranzaren auzia dela eta. Zein da Martin Azpilikuetaren kasua? Azpilikuetarrak Azpilikuetarren historia jasotarren historia da, leinu bera da. San Francisco Javiertarren leinua, ez? Dakizuen ez bezala, jasotarrak, konkistaren garaian, agramondarrak ziren, hor burrukatzen egon ziren Amaiurren bertan, eta bar, ez? Askripzio politikoa argi eta garbia. Karo, ja Martin Azpilikuetaren belaunaldia, ja beste belaunaldi berri bat da. Eta, karo, Martin Azpilikuetaren jarrera oso posibilista da. Markatuta dago abizenarengatik, markatuta dago atzerrian ikasi eta irakatsi duelako. Eta orduan, egia esan da, eta, adibidez, Pedro Esartek hartzen baduzu bere historia, Nafarro konkistaren historia, diot, hor esaten du, eta Salamankara joan zen, eta ez zeukan besterik, eta hemen pixkat egin zizkioten, barrabeskerik guztiak, izan zirenla, hain zuzen ere, bere askripzio politikoaren gatik. Nik horrekin ez nago ados. Nik uste Azpilikueta ez dugula martiri bat bezala ikusi behar,
zentzu horretan berak ideiak oso garbiak zituelako, oso posibilista izan zen, eta dokumentuak daude, oso karta famatua hain zuzen ere, bere kontrakoek haren fama pixkat apurtzeko edo hain zuzen ere hildo horretatik jotzen zuten, ez? Ea gramondarra zen, ea zen leiala eta bera, oso leialtasun zintzoa adierazten dio erregeari, eta gainera bere familiakoi esaten die, ahaztu ezazue zer izan ginen, eta daukagun egoera hau da, jarraitu dezagun, ez? Baina ez hori bakarrik, nik egin nuen artikulua eta begiak irekin nituen erabat familia honekiko, izan zen bere anai bat, baita Martin Azpilkueta deiturikoa, eta hau izen berbera izatea nahiko amankomuna zen hemen, Nafarroan, bata zen Martin Nagusia eta bestea Martin Txikia, kanonista Martin Txikia zen, bestea ere Toulouseen ikasia, doktorea, eta ara eta nora nun jartzen duten, hain zuzen ere, Nafarroako kontseilu nagusian, egungo auzitegi gorena izango zena, erregeak jarrita eta gainera jartzen dute epaitzen, hain zuzen ere, Carlos Lehenengoaren barkamenen ondorengoko agramondar baten auzia, hain zuzen ere, ejemplifikatzeko, eta olako auziak terrorifikoak izan ziren, gehienak hil zituzten, torturatuak, galeretara eramandak, eta bar, hor Peio Monteanok kasu batzuk azaltzen ditu bere liburuan. Martin Azpilikueta senior hau, nagusi hau, hor jarri zuten, hain zuzen ere, ez bakarrik bere leialtasuna frogatzeko, baizik eta gizartearen aurrean adierazteko nola Azpilikuetatarrak, orain, pixkat Guerra de las Galaxiasen bezala, nola pasadiren alde ilunera, edo alde argira nahi baduzue, haien ikuspegitik, holaxe kertatu zen, eta egia esan da, Martin Azpilikuetari, kanonistari, ezer gutxi gelditzen zitzaion haren arbasoen gandik. Zergatik joan zen hori, Portugal aldera, edo? Sekulako, zen zalantzarik gabe, garai horretan zegoen kanonistarik garrantzitsuena. Oso aberatsa zen, eta Coimbrako unibertsitatea zen zalantzarik gabe Portugalen zegoen unibertsitaterik garrantzitsuena. Eta gaur egun bada, ere, orduan, han aukera bat izan zuen, eta, bizitza berri bat, hasteko, zergatik ez, bai. Gelditzen zitzaion zerbait, bere adorea kasu honetan, Bartolome Karrantzakoaren kasuan, oso eskertzekoa da, oso demokratikoa, ez dakit, oso sanoa izan zen, ezen alproja bat, ez da gutxiago ere, baina hortik, jasotarren itzal nahi baduzue, aberri zale hori Martin Azpilikuetara zabaltzea, hori gehiegizkoa dela iruditzen zait. Lehenago, Nafarroa berean nola garatu zen, edo nola iraun zuen Nafarroko erresumak eta ze gertatu zen, eta nola Eliza protestantea garatu zen hor, eta aipatu duzu oso ezaguna dela, baina ez da oso ezaguna. Hain zuzen ere, jende gutxik daki hori ez dugu estudiatu, eta ez eskolan, ez unibertsitatean, eta inon ere, ez da? Zerbait, nonbait agian irakurri dugu pixka bat, eta ideia batzuk badugu, baina gutxi, eta segurazki nahiko oker. Hain zuzen ere, horregatik ongobiatu zaitugu. Nik esan dut ezaguna dela,
euskaldunentzat batez ere, batez ere, hain zuzen ere Leizarragaren testamentu berriaren gatik, eta ez dakit, ez zait iruditzen dela hola gai ez ezagun bat, ez? Batez ere euskararen historiaren gatik, jakina nola ezarri zen protestantismoa, zer nolako ezaugarriak izan zituen, zer nolako bilakaera izan zuen, agian hori ja ez horren beste, ez? Baina bueno, behintzat horrek izan zituen eragin kulturalak, nik uste nahiko ezagunagoa dela, ez? Ez dakit, bueno. Garai horietan, buldo horiek aipatu dituzu hasieran, ezta? Eta, aita santuak, Erromako kuriak, eta horiek ze interesa ote zerretan hemen, nire iruditzen zait, bere interesak askoz zabalagoa zirela, esan dut, garaietan Espainiako erregea Fernando, eta horiek, Europan oso momentu altuenean zeuden, ezta? Eta orduan, zemateraino Erromatik zetorrena hemendik eramandakoa zen. Zemateraino ez, euneko eun, argita garbi. Eta Bulden prozesu guzti hori, Bulden azken batean jokaldia Fernando Katolikoarena izan zen, argi eta garbi. Eta gainera, Eliza, nire asko ez da baino iruditzen zait, garaietan oso larri zebilela beste leku askotan. Eta orduan Espainiako erregea eta Frantziako ere bai, baina tira, Europako errege poderetsuenak zirela Elizaren babesle. Bai, jakina. Erromako Elizare oso asko zorzien. Bai, baina ez Eliza bezala. Kasu honetan, babesle ziren batez ere, zeta guztiak katolikoak ziren. Momentu honetan, nazioartean zehar arazo batzuk, nazioarteko arazo batzuk daude, eta arazoen artean badago Italiako kontrola. Italia ezen estatu unitario bat orain ezagutzen dugun bezala, estatu ezberdinez eratutako penintxula bat zen, eta besteak beste aita zainduak errege bat zen, estatu horietako errege bat zen, ez oraingo Vatikanoa, baizik eta askosa zabalagoa zen estatu bat, estatu pontifizioak deitzen zirenak. Orduan, nazioarteko jokaldi horretan, aita zainduak ez du jokatzen aita zaindu potere espiritualeko aita zaindu bezala, baizik eta beste edozein errege bezala. Eta hortik Fernando Katolikoarekin dituen hartu emanak, eta hortik ere Frantziako erregearekin dituen arazoak. Azken batean hor, Nafarroako erregeak gisajo batzuk izan ziren, nazioartean ajedrez jokaldi batean jokatzen ari zen partida baten galtzaileak. Eta esan bezala, zismako Pisako zismaren afera guztia bukatu zenean, guztia baretu zenean, protestantismoa sortu zenean, Frantziako erregea katolizismoaren barruan ortodoxoena zenean, ortodoxoena ez dakit, baina behintzat Espainiakoa bezain beste, ez? Eta Frantziari ez zitzaion deus ere gertatu. Hori, Arnaldo Jenartek, bere liburuan, hain zuzen ere, gaztelako juristen kontrako, kontra erasoan, asaltzen zuen, eta zergatik Nafarroa bai eta Frantzia egoera berbera zen, are gehiago, leporatzen zitzaiena, zuzen ere zen, nola hemen, buldetan ere esaten zen, horrek etorkizunerako, eta bar, hori izan zen. Baina, eztabaida hau, nazioartean zehar, behintzat, 18. mendera arte mantendu egin zen. 18. mendean bukatu zen, hain zuzen ere, Espainiara borboidarrak ailegatu zirenean. Orduan, Frantzian eta Espainian errege berberak zeuden, errege berberak, leinu berberakoak, interes berberak, eta orduan
baretu egin zen, baretu eta desagertu egin zen eztabaida hori. Noiz esan duzu aldatu zirela Eliz Barruti eta Komurgak eta... Hori, 16. mendearen 60. hamarkadan. Eta 70. hamarkadan ja sartu ziren, izan zen prozesu bat urte gutxi batzukoak, bai. Eta orain ezagutzen dugun modua planteatzen ziren? Ez. Orain ezagutzen dugun modua? Iruñako zera, Ez. Bueno, uste dut azken aldaketa izan zela 20. mendeko 50. hamarkadan. Sortu ziren, beste Eliz Barruti berria. Bai. Nafarroakoa... Ez, bai, Iruñekoa 18. mendera arte mantendu egin zen, gero, aldaketa batzuk sortatzen dira, gero ere, adibidez, Tuterako Eliz Barrutia sortzen da ere 18. mendean, baina, oso... Eskentik horrenez, eta garaio, amazazpigarren bukaerako dokumentu asko hemen daude. Horregatik. Horregatik. Eta Gipuzkoar pila etortzen dira Iruñeko Eliz Barrutiko artxibora haien zuhaitz genealogikoa egiteko, besteak beste. Horregatik. Zuk esan duzu bezala zela denboa izan, errege bezala eta santua, ez? Osea, eta orain ere da, dauka, nola esaten da, estatuko jefea, ez? Oraingo aita santua, Erroman, da estatuko estatu bat, da, ez? Bai, Vatikano, bai. Da, errege bezala. Bai. Hala da, bai. Ze arrazoi nagusiena zen Julio Bigarrenak konkistaratzeko bulda emateko? Fernando Katolikoari, mesedea, bai, hori da, bai. Baina orduan oraindikan ez ziren kalvinistak hori. Ez da gutxiago ere. Baina, karo, Fernando Katolikoa zen nazioarte mailan aita zainduaren aliaturik garrantzitsuena. Claro, konturatu zaitezte, Fernando Katolikoa Aragoiko erregea zela. Eta Aragoiko koroak, garai horretan, ezen bakarrik Aragoi. Zen Katalunia, Valentzia, Mallorca, Sicilia, Napole eta Cerdeña. Orduan, karo, auzokideak ziren, nola baita esateko ere. Nire galdera bialde ditu, lehenbizikoa historia da. Baina gaur ez da gauza bera gertatzen gotainek izendapenekin, nor izendatzen du Iruñeko apestikoa eta balera. Eta bigarren aldea da, ez den posible izango bulda madarikatu hauek desustatzea. Hau da, eskatu Vatikan hori beste gautetara egin duen bezala, errua zagutaraztea eta desustatzea, inutilizatzea. Bulta hauek gezurrak. Bai. Beitu. Lehenengo galderari erantzunez, egia esan da, suposatzen dut, pezpiku bakoitza izendatzeko Erroman egongo diren mugimenduak eta presioak izugarrizkoak izango direla, ez ditugu adibideak horren urrun, ez horren urrun, ez geografikoki, ez denboran, ez da? Baina egia esan da, niri eskapatzen zait, ez? Nolakoak izango diren mugimendu horiek, baina Erroman dauden goi kargu espainolak ikusita, erraz, antzematen da nolakoak izango diren mugimendu horiek. Eta bigarren kontua,
egia esan da, oso interesgarria iruditzen zait, ez zait inoiz bururatu, baina behitu Elizak bai, azken urte hauetan, hamarkada hauetan, errebisioa egin du hainbat gauzekin, gogoratzen naiz, Galileo Galileiren kasu famatua, edo eta inkisizioarekin, eta hainbat gauzekin, eta egia esan da, ez zait inoiz bururatu bide hori, baina oso bide interesgarria iruditzen zait, bai. Bai. Ez dakit izkunek horren besterako indarrik edo, baina oso interesgarria iruditzen zait bide hori. Hombre, badakigu zer nolako erantzuna izan behar duen, baina oso ona, oso bide ona iruditzen zait. Hain zuzen ere, nik galdetu nahi nizun, zen neurrian jarraitzen duen indarrean burda horiek edo... Erabat, klaro, erabat. Bai, eskatu beharko genuke nola bai, ez dakit, zu bezalako aditu batzuren arukoekin eta, bueno, pues, auskalo, noraino... Bai, polit, bai, nik jakina nire burua eskintzen dut. Bai. Kontuz buruarekin. Bai, gauza da, agian, seguruenik, bide hori prozedimentalki, ez dakit, ez dut ezagutzen, baina enindukarrituko lehenengo erantzuna erromatik esatea. Bai, jarraitu behar duzuen prozedura izan beharko da zuen elizbarrutiak eskatuta, olako zerbait. Eta orduan, karo, atea ez dizute romanisten, baizik eta Santa Maria la Real plazan. Momentu batean, metropolitanoak eta horiek aldatu egiten baldin badituzte, eta ez onera jotzeko igual, baina komeni zaionean egingo dute horako zerbait. Bai. Izango dute gorreta, komeni zaionean egingo dute. Bueno, orduan eskomunio hura altxatuko du. Bai. Eskomunio hura, bazen erreginaren kontra, eta haien alde jotzen zuten guztien kontra, ere? Bai. Hemen esate, irakurriko dizuet, ez? Gure kontra edo gure egoitzaren kontraren goitzaren aliatuetako baten kontra armak hartzen saia ez daitezen, eta bar, bai, irakurriko zu ez daukagu orain denborarik, ez gara zirko orain tortilla daukagu eta ja, baina, bai, argi dago, ez, lortu beharko litzatekena, zuk aipatu duzun hori, da, ez, deusestatzea bulda bera. Zeta orduan ja, hor bertan zeuden argazoi juridiko guztiak erortzen dira. Eta horrek zer ondorio gertzake? Adiskidetzea. No. Eta santua eta... Bueno, zer ondorio? Praktikan suposatzen dut inolako ondoriorik, baina behintzat adibidez, Jaime Ignacio del Burgori, hontan Victor Praderaren argudioak hartzen dituela, bere Nafarroako espainolitatearen argudio guztiak, eta buldeen kontuan ezartzen ditu, handi batean, konkistan inguruan, eroriko lirateke erabat, adibidez. Bai. Hori, praktikan ez luke inolako, izaerarik izango, baina doktrinan, bai, nik uste oso gauza adierazgarria litzatekela, jakina. Bai. Hori da Amerikan gertatu zena bezala. Ez, Eliza Katolikoaren onarpenak konkistarekiko, ere, hor egon dira, ez? Horrek ez du aldatu behar Amerikako historia, zapalkuntzaren historia, eta bar. Baina, behintzat.
Beno. Beno, eskerrik asko. Ai, ama. Txorizua. Bueno, ba, ja, zer, altxatzen dugu hau, ja, ez? Diot, behintzat formalita. Ekitaldia, baina, bueno, zerituko... Bai, jarraitzen dugu. Altxatzen naiz. Eskerrik asko guzti hori, batez ere Rondani.